Zarauzko udalak eta bai euskarari ziurtagiriaren elkarteak hitzarmena berritu dute, arlo sozioekonomikoaren euskararen erabilera sustatzeko. Zarauzko udalak 5.500 euro inguru bideratuko ditu zarautzen ziurtagiriaren edapena egiteko. Ziurtagiriaren elkarteak 3 konpromiso hauek hartu ditu. Ebaluazioak egingo dituen teknikariari formazioa ematea, koordinazio eta jarraipen lanak egitea, ziurtagiria duten entitateen fitxak aztertu, zuzendu, maila aldaketa kasuak aztertu eta teknikariari laguntza ematea. Gaur egun 51 ziurtagiridun daude zarautzen. Bi aldeak pozik agertu dira. Robert Gutierrez, bai euskarari ziurtagiriaren elkarteko zuzendariak adierazi zuenez, alor sozioekonomikoaren euskalduntzea eragitea da elkartearen helburua. Euskaraz lan egin eta bizi ahal izateko espazioak identifikatzea, babestea eta gehiagotara zabaltzea. Juan Luis Ilarramendi Zarauzko alkateak Zarautz herri euskalduna dela adierazi zuen eta gero eta euskaldunagoa izatea nahiko lukeela. Merkataritza, ostalaritza eta zerbitzuen sektoreak garrantzia handia duela udalerriaren ekonomian adierazi zuen, baita eguneroko bizitzan ere. Horregatik berebizikoa dela euskarak merezi duen tokia izatea establezimentuetan. Zarauzko udalaren konpromezua ibilbide horretan ahalegintzen ari direnen aldamenean egotea dela nabarmendu zuen.